Kaixo, ni Dani naiz, ongi etorri gure baratzera, goazen barrura. Momentu honetan zer daukagun landatuta erakutsiko dizuet. Hemen zanahoria daukagu. Eta hemen letxuga daukagu. Kaixo, alde honetan daukagu zerba, brokolia, azaldorea eta erremolatxa ditugu. Baina loreak ere baditugu, oso politak. Begira hemen, azalea dugu. Eta belar utxaitxoak ere bai, adibidez milua. Urtaro aldatzean barazkiak aldatuko ditugu. Ureztatzeko ebria ura erabiltzen dut. Institutuaren kanpoko aldean lanean ari gara, intza landatu dugu. Azkenean barazkiak saldu eta lotzen dugun. Diruarekin hasi eta landare gehiago erosiko ditugu. Eta Estebanek esaltzen digu zer eta nola egin. Aurrera, Esteban! Ongi etorri gure baratzera. Eskerrik asko.